Badatoz gabonek eta badator olentzero, baina nor da olentzero? Tradizioz olentzero ikazkin edale eta jatun bat irudikatzen duen panpina da. Gabon garaian, aurreta gazteek etxe-etxe eramaten duten akantuan eskea eginez. Euskal mitologia eta kristautasuna uztartzen ditu kondairak. Haren arabera gentil bat zen olentzero, Jesukristoren jaiotza iragarri zuena. Beste hainbat izen ere hartzen ditu Euskal Herrian barrena, esaterako Onontzaro, Arantzaro edo Gomentzago. Zenbait herritan pertsonaia beldurgarria da olentzero, larraunen adibidez, igitaiarekin izugarrikeriak egiten dizkie barau hautsi dutenei edo gezurrak esan dituztenei. 1980tik aurrera hartu du olentzero kopari banatzailearen rola errege magoekin edo bizarzurirekin berdinduz. Olentzero joan zaigu mendira lanera dioen gabonkanta ezagunak, La farandole de Joaillou abesti oksitaniarraren melodia du oinarri. Kapoiak ere baditu arrautzatxoekin dio abestiak, baina badakigu kapoiak ez direla arrautza horien jabe. Izan ere, zikiratu eta gizendutako oilarrak dira. Olentzerorekin batera Mari Domingi emakumezko pertsonaia irudikatzen da gaur egun. 1984an egin zen lehen aldiz hala, Donostiako Antigua auzoan eta azkar zabaldu da lau haizetara.